sedang menderita begini, mas ke sana ikut terang. Tergapai penderitaan, buatku sedang menderita begini, sepertinya tak sebelah.
galdu da sortu den dena, orain ez da gure santua. Galdu da eki den dena, orain ez da gure zalduna. Galdu da sortu den dena, orain ez da gure santua. Jendire zaldie korrika batean, jendire zaldie korrika batean, jendire zaldie korrika batean, jendire zaldie korrika batean. Gaztak emanok zen, herria joan da, ez da inora, ez da inora. Herria joan da, ez da inora, ez da inora. Zer, bai, gora, gora, goa, dira. The pain is coming to me, no time to change it. The sky is wasting the time, repressed in moonlight. Every month appears in me, and the results me. No way to stop this trauma, I can't control it.
Gabon erandio. Zelan gabiz, gustora. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrak emon gugan pentsatzearren kartelaren parte izatearren. Eta bueno, gaur lortzen zauziena danok da zoragarria, hasik zorionak. Markel eta beran ekipo guzti eta langileak eta tarratangako dan hori mila esker hemen dauen lana itzela da eta benetan zorionak. Espero dugu gehiago egotea olakoak bebai, ze plazerra da, zorionak, txalo bero basuantzako. Urrengo abestia geltokia da, igualdanatatik lasaiena da, baina gure esentzia deko eta lasaiak izateak ez dugu esan nahi mezu potenterik ez dekonik, hasi que zeuantzako geltokia. Astero bezala ikusi ginenan, geltokiko atean besarkatu egin aian. Astero bezala ikusi zintudan begiapen. Ezinezkoa da, jakin nuen bertan, ibilbide desberdinetan bizi gara. Norabide aldatu, edo bertan sartu. Barnezu bat, oiuka, gorputzea. Buruan bueltaka, pauso bat aurrera, edo biatzeraka, betiko bidean, gelditu egin aian, joan. Errua bueltaka, oreka galduta, inertziaz aurrera, isiean itota, treneko argiak, piztu dira gauez egunetan. Ez zuten esan, zuten esan. Ez zuten ezer lertu, ez ziren inoiz ikutu, denbora ezin bueltatu.
Problemas técnicos, pero bueno, pazientzioki eta jarraituko dugu. Momentutxu ben, mesedez. Txalo bat mesedez Julenentzako. Baina bidean nintzela konturatu nintzen zu ezinela eta ezin hauena zu ezinela eta ezin hauena bakarrik gelditu nintzen jota bakarrik
Oztopo gabeko mundu berri bat sortu dugu, non izarren artean egota posiblea den. Ni eta zu eta ni, elkar besarkatzeko aukerarekin. Ez gaude galduta, elkarrekin gaude, egoera honi aurre egiteko prest. Ez dezala inork zapaldu, irudimenaren indarra, sentimenduen behar izana. Gure ametsetan, non izango gara, galdetzen zenida. Gure ametsetan, non izango gara, galdetzen zenida. Etorri! Bueno, benetan, ikusi dut ez batzuk hor letra guztiei jakinde, topera. Kriston subidoia da, holan, jentea ikustea, mi esker.
Gorde genituen beldurrak gure bigarren lan luzea aurkezten gabiz. Eta beste guztiak hitz egiten dute beldurren inguruan. Ze danok sufritzen dugu edo danok sufritzen duguz bakarka individualki, baina kolektiboki pairatzen dira. Horreri bere nik uste dut euren lekue eskaini bar jakiela eta holan berbalizau eta bizibilizau. Kotxelet bat urrunean gugana dator harinek eta batean nega. Ez da inor hemen zeinan iluntasuna eta argiaren kontrako gerra da. Bertan itera aurrera jo.
is the key, so don't be so selfish. Let me. Every day my confusion ruined. You didn't tell how much the story is. She was the part, don't be so foolish. Are you doing for what's the problem? Show me the way you're breaking the tough game. We are just fire and you're in power. Are you doing for what's the problem? Show me the way you're breaking the tough game. We are just fire and you're in power. With gold, I can't escape from this, but I'm from my crimes. Should've been for Should've been
Orain bai, bagoaz, mi esker, hemen urbildu zarian guzti hori, txuf hori, hemen lanean zauzien guzti hori, eta batez be, gure jaialdian montada ben guzti hori, Markel, zure ekipo guztie, ikasleak, zorionak benetan, merezi dozue, eta eskerrik asko, zuen gaitxik, hau egitearren, mi esker, bagoaz. Duten nahi ditu sergia, baten kontra hitz, noieta zion.
asko. Eta joan aurretik gustatuko litzaiguke esatea, plazerra dela bebai kontutan izatea emakumeak oholtza gainean. Eta hemeko jaialdian kontutan izen dire zorrek emakumeak. Eta hemetik mezu potente bat, mezu feminista bat, hemen pilo bat emakume dauz langile mundu honetan, baina gehiago egon beharko ziren. Eta hemen inork badeko ametsen bat, musikaria izateko, edo teknikaria, edo zeinu teknikaria, aurrera, erreferenteak falta dira, baina hemen egongo gara danok batera, zueri laguntzeko. Gora borroka feminista eta gu bere gure lekue behar dugulako! Vamos, eskerrik asko! Esaten zuen ni ordea beti berantzera ies egiten nuen ni naiz eskutuk igande batean irit ezen itxikako harina bide urtean irten zaitezke hautsi, barrenean senti zaitez libre. He took the bomb.